Torri, berotu izugu esokoak. Orionak, Orionak bat txapelarekin, erakutsi txapelak, nolakoa dira, harri, hau lehenbiziko edizioa da. Superpoliak. Harri. Errak. Ederra da, txapela buruan jartzea eta txapelarekin etortzea, ez da? Bai, jokin jagoituta dago, baina ni arrenengo aldia, así que... Baina jokin ere ilusio egingo zion, lehenbiziko edizioa, eta txapelak beti egiten du ilusioa, ez da? Naiz eta iraz deuki guztu hartzea txapela bai. Etxean txokoa daukazu orain dikan, txapela gordetzeko eta? Bai, batzuk bazka, bai. Hortarako beti egin daiteke lekua, ez da? Aizu ez, zuek atzo finala ikusiko zenuten, telebistan noski, ze iruditu, zer moduzko iruditu zitaizuen finala ikusle bezala ikusteko? Oso polita, azkenean ikustet dana bezala gehiago bizitzezula, azkenean, zaila da pantalla baten atzian ikustiare bai hor bizi deun dana ez, baina oso polita, entretenidua, polita, elkarrizketak inda... Hori da, entretenitua esan duzu, erritmo bat badauka saioak ez da jokin? Bai, behin aztezan, barri batekin, bestiakin, hoi izatea hor, segida bat emate baldin bezu oso... Gustagarri izatea eta herrikirola ikustatzea jo nahi, askoz eraman erreso bat dana. Bai, eta ikuskizun kutsu bat ere hartu du, ez da, badauka, ez da, eman dio harri jasotzailetzari. Gustatu zaizue ikuskizun formato hori? Bai, nahi asko. Azkenean berrikuntza bada, nik uste dana bezala berritzen jun berdeula, eta polita. Eta ongi moldatu zate kamera fokokin hori plato bat ematen du, oso diferentea da. Bai, ongi moldatu zate? Bai, behin lan haiteko txisto jotzeunen sartzea zure lania. Eta jazta, beste guztia aztu. Aztu itea eta konzentrauta gutezea bai. Haro, berdin zitu plato batean, plazan edo tokatzen da lekuan. Bai, hori behin txisto jotzeunen. Fuera. Hor bakoitza sartzen da bere munduan. Eta herrikiroltzaleek, zuen inguruko lagunek eta senidek eta zer esan dizu, eta ze komentatzen da, zer dio jendeak? Asko gustatu zaiela, ez? Joder, gainezuk esan dizun bezala, oso entretenitxo izan zala, ez? Batekin hasi, bestiekin segidan, eta oso gustu egon ziala behira. Eta galtze, segida eukiko aldo, eta bueno, segida baldin baka, gustu egongo da berriro. Agian aitzakia hona da, jende gaztea rapatzeko? Telebistaren bitartez, ez du, ze modernu, ez dakite, zerbait nabaritu dezuen kalean, jende gehiagok ikusi duela, o zerbaitola... Nik uste bai, eta azkenean bestela herrikirolak izatea plazetan daola eta igual ikusle finko badaka, beti igualak, eta hau igual, bai gauez izan da, gauez normalean herrikirolakola estia doten, ez? Eta bai, nik uste jende desberdinak ikusi dulare bai, gazte jende gehiago, eta... Formatu honekin da, telebiztean zehatu, eta jendia, azkenen engantxa huitea, eta bai. Motza egin zaizue, bi semifinala eta finala tita baten bukatu da? Motza egin altzaizue, luzea ez? Luzea ez, bueno, ni azkenen pixka luzatzen, baina ez. Bai. Ez, guztua. Egia esan ikusleentzat azkarra izan da, bai, txapelketa azkar bat izan da, eta nobedadeetako bat izan da taldeka parte hartzearena. Ezer moduz, taldean, Bierni? Oso ondo. Gustora senditu zara zure taldean? Bai, nahi taldeka beti gehiago gustatu izan zait, bakarrik plazan, ez zait asko gustatzen. Hor atzian eukitzia beste bi pertsona animatzen da, jakitia hiruron lanak baliola, nahi asko pia gustatu zait. Eta erantzunkizun guztiare dena ere ez da gola zure esku, ezta? Denon artean atera behar dela aurrera hori. Eta azkenean batek egun txarra balin badaka, bestiak pixka gehiago matia daka, eta, bueno, konpensatzia dago, ez? Zuek ere ondo taldean jogin? Oso ondo, gaina ambiente eharra dakau eta guztua egitzeka. Zuena Etxauri taldea, izan da? Zuena Ergobi. Bueno, bi taldeak aztertuko zaituztegu pixkanaka. Hasiko gara Ergobi taldearekin, hirukotea osatu zenuten. Garazi Arruti eta Karmele Gisasola izan zenituen zuk taldekide, zer moduz bereiekin. Aurretik ezagutzen zenituen, orain harremana estutu egin duzue. Bai, nik Karmele aurretik ezagutzen nun, ze txapelketetan askotan koinzidiu deu. Eta Garazi Arruti enun ezagutzen, egun bertaraino enun inoiz itzen berekin, eta egia esan da gozaba bat, kriston ekipu hain dugu, eta oso ondo moldatu egia esan da. Gero ratzetik oiuak eta entzuten dira, ez da zuek lanean ari zaretenean taldekideak, oiek entzuten dira, animo oiek eta oiek, bai, entzuten dira. Nik horatzen naiz, entzuten hula den boazua Karmele atzian esaten disfruta, Bierni, disfruta, porque askotan zaila da ez, nahi zu disfrutau, baina hortza denean da txilitua gotzeunean, ja, sartzea bukle baten hola, ez dezula disfrutatzen da, hori entzuten hunden mozu. Baina posibla da disfrutatzea. Emakumea hori ikusitan irekartzen nahi da, ira bat, venga, jo hori disfrutatzen. Bueno, zuentzako ala izango da, baina hori ikusita, zen uroko paliza. Perurenak esan zuen batean, sufrimendu arpegia dauka, baina parre txikiare ikusten zaio azpitik. Arek batek dakienean, ondo ari dela. Sufritzeko momentu hortan, pentsatzezu, baina ondo hainauk eta ba.
lana segi, ez? Horrek balio du, ezta? Bai. Bai, zuen taldekideen animoak entzuten dira, entrenatzaileen ahotsak ere entzuten dituzu, zure kasuan, zelai izan duzue entrenatzaile, kapitain, zer moduz, berarekin? Izton ondo. Osea, lasaitasuna transmititzen zinkene askotan, osea, ni oso pertsona lasaia naiz, orduan lasaitasuna transmititziak asko laguntzeit. Osea, bestia ikusten bat, entrenatzaia alterautan nire bai gehiago alteratzen naiz, orduan oso ondo, zelaikin oso gusto. Atzo bakoitzak talde bat zeneukaten aurrez aurre, zuek Mollarri taldea zeneukaten, hor bertan lur errekondo zen aietako bat, lur harri astunarekin edo handiarekin eta baldarrarekin ikusi duguna, Maili Gezalaga ere bai, eta hirugarrenan ere Arruti. Hori da. Haze hiru, ez da? Kriston ekipoa. Osea, oso zaila zen, nik uste dut oso berdin duta zeuduela taldiak, eta hori da azkenean txapelketan polita, ez? Bai, da askotan xetasunek erabakitzen dituzte azken momentuko altxaldiak bai ez, nuloa bai ez, horrelakoak ere izaten dira, eta atzo ere gertatu ziren horrelakoak, ez da? Hori da, azkenean detaile txikia kontatzeue bitaldiak parekatuta dauden, eta gogoratzen naiz, justu guantxain nintzen berekin komentatzen, Arribaldarrian lurrek 11 altzat zituen, eta Karmelek 11 nulo eman zioen, eta hor jaginean, flan bat ezela. Bai, ze hor gertatu daiteke ezina etorri, eta ezin ez da, deskonzentrazioa edo. Eta horrelakoetan jokin, komeni da ondokoak egiten duenari erreperatzea, ala bakoitza bere egitera joatea? Normalen beri egin berdo. Zu jute baldin mazea bestiek zein duenaren lana behira, ertain lehiki ondo, baina askotan segun zuen, esateko, nik 12 jaso izkit, eta kontra joak 13 jaso izkizu. Zu 13 jutetzea eta igual gehatzea 10-ekin, ez? Gehiagia juntzealako. Eta zu zure lan aitea jute baldin mazea, igual dazkazu 13 jatzea, hor oso zaila izatea momentu egiten azman. Eta hori kontrolatzea, ez? Zaila izango dela. Eta hori relojeruak, askotan, ez hautze baldin maizu, eamateizu arraja tabla. Nik kriston relojeroak eta ari ezkerrak. Zu badakizu momentu hortan bat, tak bi, tak hiru ongi zauden bai ala. Bai, nahi zautzeit ondo, eta nik nahiz eta buru bagin ezezkoen, nahi jozuak ezatea heltzeko, eta nik heldu inber. Bai, zuen kasuan, zuk 63 kiloko zilindroarekin egintzen nuen zure lana. Hori izango da gutxi gora bera Marte Albira eta ikastolako motxila, biak batera jasota bezala, gutxi gora bera, hortxe, eta 30 aldiz jaso zenuen 3 minututan. Marka ederra egin zenuen, eh? Bai, guzta da unitzen azke, aurrekoan kanporaketan enitzen oso guztaga, etxian hobeto egiten nuen, orduan pixkat, hango urduritasunak inda 27 ditun, eta finalean 30 nahi nitun, da 30 lortu nuen orduan nia guztaga unitzen ere lanak. Bai, kasu honetan zuk aurrez aurre Maili Gezalaga zenukan, bera baino 7 gehiago jasotzen dituen, eta horrek ere, arnasa emango zizuen, eta segunduak eman zizkizuen, gero, Arribaldarrari egiteko, ezta? Bai, hori da, azkenean, taldeko danan altzaldiak kontatzezian, orduan, bai, pixkat arnasa hartzeko segundu horiek. Eta zuen kasuan, Arribaldarrari ekiteko aukeratua, Karmele Gizasola izan zen, eta sekulako erakustaldia sekulako lan egin zuen, ikus ezagun Karmele Gizasola Arribaldarrarekin. Eta orain bukatu arte, minutu erdia. Ondo jaso, Bi behintzat bai. Ondo jaso. Ondo jaso, ondo jaso, Lierni eta Garazi. Amabi. Egon, besta dukezu. Bai, egon. Bai, bestea botatzen du, bai. Egon, venga. Eta aita geltzeko, zenbatetan ikusi dugu hau. Hartu bebeik, Karmele. Hori xamarrendu baino, golpeak. Venga, ahora. Amairugarrena barruan. Amairu. Ba, ikusi duzu, jasoaldi bakarra golpeaki, baina seguratu dira izuen. Beraxo betik izaiolako. Hori gustu dena eman, eta aitak bazekien alabarik gehiago bazeukala eskatu egin zion, eta eman egin zion. Eta esetz, beste bat, bueno, venga, ba. Baina harri hori ez da betiko, harri hori raroa da, ez? Arribaldarra. Arribaldarra ditzen atzi horreri, karo, ez dut asko entenditzen. Saiatu behatzea, barkatu, bai. Eskaina harria raro ikusten un baldarra. Hori aukeratu dute apropos, txapelketa honetarako aukeratu eta apropos. Bueno, Lierni, zure lehenbiziko txapela da.
Pozik zaude lehenbiziko txapelarekin? Oso pozik, oso pozik. Pare bat urte behar izan dituzu, txapel bat irabazteko? Bai, eta, bueno, azkenean hori Italian irabaztiare bai bere puntua daka, gustatzen zait hori ere bai asko, eta bai, oso pozik. Gustora, ezta? Bai. Bueno, Jokinek beste txapel batzuk ere baditu, ohituxeago, baina honek ere esan duzu ilusio berezia egiten duela, atzoko zuen finala ere benetan ikusgarria izan zen, bi talde errez aurre, bi laukote, nola ikusi zen duen zuk atzoko finala? Zuena? Polita izan zen, ez? Gaina parekatu izan zen bukaeraraino, eta gaina gu ginun segundu gutxi jo ginun arribaldarrantzako, eta bueno, al ginun egitea erten ginun geho arribaldarakin, nehitu gauzaten itia, eta lan polita inula izaten. Bai, hori gainera bi kasuetan gertatu zen, segundu gutxiagorekin iritsi zinetenak arribaldarrera, biek lortu zenuten irabaztea, azkenean. Bai, ez, esan dizu, leheno, arribaldarakin oso ondo hartetzea daka, oso eskitan, nahi ondo ertentzea zaiten, eta lan ondo bukatzea lortu. Bueno, hori bukaera izaten da, arribaldarrarekin bukatu egiten da, txapelketa hau, baina hasteko bakoitzak beste, bakoitzak zuen harriarekin egiten duzu saioa, zure kasuan harri astunarekin, 200 kiloko harriarekin egin zenuen saioa, 11 aldiz jaso zenuen, eta hor Karmele ustuta ikusi balin badugu, Jokin ere ondo ustuta ikusi genuen atzo, Bai, ez, azkenen lehen oliernik izan du bezala, talde lana da, eta zugin berrezu aldezun gehiena, ez, aldan puntu gehiena o segundu gehiena lortzeko. Eta, bueno, nik aurna 200 kilo gehiago ustu nintzen, da, bueno, geho tartetxo bat izan un errekuperatzeko, eta, bueno, aldana errekuperauta, pues, arribaldarra jungina. Bai, beste aldean Aimar Irigoien zenuen, aurrez aurre. Espero zenuen, Aimar bezalako harri jasotzaile baten aurrean zeuk aurre hartzea, atzo hartu zenuen bezala? Berez ez, nik aurrengo kanporaketan ikusi ginen nian, pues, nik Aimar ikusi nuen nola zen, da, bueno, pues, taktika izan ginen bezala, pues, pentsatu ginen 200 kilo gehiago, ez, minutuak gehiago zehatzia. Eta nik uste baino, igual, harri bato gutxixo zehatzen, baino ez, hortz. Hala ere, ez dakizu iruditzen zizuen, Aitor, Elizegi jauna. Baina, horpegi hona daukate, nola egin dezu ezin izan da sekretua indar horiek berreskuratzeko. Ze behira, ze irudiak sufritzen da, gaur nahiko ondo ikusten zituztegu. Nola egin dezu, Nik hor elkarrizketa atzu ikusten, jo nire ez zaun oso harpegi harrekin ikusten oso ondo. Hor, arnazari buelta eman egin bertzaio, ez da? Sekretua, baina... Baina izango dituzu, errekuperanteak edo alegia, horrelako saio baten ondoren urrungo egunean, gozari bereziren bat, edo elikadura da, sekretua, ez dakigu. Gu beti txapelketa eta gero txuleta jarrozkatu. Hori da, sekretua, Marta.